gustora nagon, eta kasunetan Marina eta Maria Jesus, eunon zer modu zaudetan. Oso ondo. Bueno ba, gure lehiaketa froga batekin hasiko bat, ez izango da lehenengo froga. A ber ba, bota. Eusko Sapiens. Ui, bai? madre mia. Ui, madre mia, lasai, Marina oso erraxa dela. Happy Bank. Lehenengo galdera, Marina, zuretzat, bai? venga, bota. Hauxe da lehenengo galdera. Eduardo Txillida, Donostiko eskultore oso ezaguna esan. Baino, artera dedikatzez gain, beste lanbide bat izan zuen. A. Musikaria. B. Futbolaria. C. Margolaria. Futbolaria. Bai, Marina, oso ongi, Eduardo Txillida futbolaria izan zen. Trak. Oso ongi, ze ona. Errazo ipini, Bai, ointxe da, hau oso erraxa da, Bestela Maria Jesus. altzertaku ningunei. Ez azerratu emakumia. Ke karakter, Maria Jesus. Fuerte. Oso ongi, ala behar do. Kapera Sistinoa oso eraikin famatua da, Vatikanoan kokatua. Hainbat margolarik egindako artelanak topa ditzakegu bertan. Margolari hauetatik zein? A. Michelangelo, nire tokaioa. B. Da Vinci. Eta C. Caravaggio. Da Vinci. Ez da horrela. Nire tokaioa zen Michelangelo. Viva Happy Bank. Desastria. Ze osagai behar dituzu saltza arroxa bat prestatzeko? Maionesa, Bai? maionesakin da gero piper gorria. Pentsatu ongi. Maionesa eta Ketchup. mayonesa eta ketchup. Balio du, que susto. Ai, ama, Marina, que me vengo arriba. Ze mozia, hainbeste gauza zan dituzu. Happy Bank. Laugarrengo galdera, bigarrena zuretzat. Venga, Maria Jesus, ánimo. Venga. Ánimo, San Jerónimo. Bota mala leche hori kanpora, venga. Venga, hortxe dijoa. Benidorm beti izan da ezaguna jubilatuen paradisua izateagatik. Zein probintzitan dago kokatua? Alicante. Egon altzainoz, Benidorren egon altzainoz? Askotan. Maria Jesus izo. Benik asko maitxoret. Bai, Bai, Alicante esan duzu. Alicante da, oso ongi. Txaloak, oso ongi. Asko maite duzu, Bai, ez maite duzu gehiago mutriko ala Benidorm. Cuidao. Claro, es que lehen esan dizu mutriko eta ez duzan asko maite, dagoen Benidorm esan asko maite dut. Ni neure herrixa. Bai. Oso ongi, Marina, zorionak, lehenengo puntua Marinantzat. Eutsi, Marina. Eta hausi da, froga. Ez sartu. Ordon, Marina, zurekin hasiko naiz, behira, hortxe dakazu marra bat, jarri hor, ni hementzen nago, eta 4 pelota itxoin lasai, 4 pelota sartu behar dituzu hemen, posaiatu behintzara. Ea sartzen duzu, Marina. Ui! Pote asko iten duenek, bitik utx. Ai, irutik utx, eta 4tik utx. Ez da ezer pasatzen, Marina. Maria Jesus bain zuzea. A ber, jauna, lagundu sartzen. Oso ongi, gure jangoik hori eskatu dio. Zula zain, pote hori egiten du. Konzentrazion. Kauela, nire zura, Maizun potixo, nire pecho. Maria Jesus! Hori hostiak ematen dituzu, Maria Jesus. Hore golpe, que makomia. Baina oraindik ez dela bukatu. Galangirik ez sartu, Ez dela bukatu. Urrengo froga. Bueno, gaur mutrikutik paseo txiki bat eman dute ikusi dut, merkadioa izaten dela, ezta? Eta merkadioan gauzak merkek eta onak izaten dira, adibidez, kantzontzillo. Nik jakin nahi dut kantzontzillo honen neurria. Eta begira, Maria Jesus, behitu mesedez, hola ziarkazata. Es que sales en cámara, bidezu ni cámara y vida, ¿no? ¡Qué profesional! Oso ongi, Maria Jesus. Neurria jakin nahi dut. Kantzontzillo hauen neurria. Txuri-txuria, politxa. Oso politxa, hori gabeien gizonentzat, dotore. Zuek gizona eta zuek erosten aldio zuek kantzontzilluketa? Ia, beurok ez dugu eusiko bintzat. Eman buelta eta ber, zer ikusten dugu. Horra saltzen da, Marina jarri du 4XL. Eta Maixusek XXL bakarra. Ba honek daka
3XL. Uste du ematen, hori konpuntutxutare. Segurute txinutu edo. Marina da, gure finalista Marina da. Oso ongi Marina. Maria Jesus, plazerra hundi bat izan da zurekin egotea. Ze ongi pasaduan, ze farrak egin Hain duan. pelotia. Eta nahi batzu Maria Jesus oparitzen dizu. Nahi zu eraman? Ez duzu nahi, ez zaizu gustatzen. Marinen jena. Marina emango diot. Agur guapísima. Caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambirui, caramba, carambita, carambirua, caramba, carambita, carambirui. Osogi Marina, nola nabaritzen den gustatzen zaizula parranda, osogi! Eseri Marina, finalean gaude. Betikoa, turutaken. Bost kanta Marina. Bostetik 3 asmatu behar dituzu, bale? Ez baldin badakizu, paso esan, oraintxe, entzun. Eguna santima. Oso ongi, Marina, beste bat! Paso. Paso, ez dakizu, bale, lasan. Eva María se fue. Eva Maria, Eva Mirentxu jantzen oso ongi, balio du oso ongi. Explótame, explot! Oso, vive, oi, que me venga, va! Ez dakizu! Ai, ze polita zen, ez dakizu! Osi itxuko dugu! Happy Bank. Bostetik zenbat asmatu ditun, ointxe jakingo dugu. Eguna Santi Mamina asmatu duzu. Amo la vida y amo el amor, Julio Iglesias hori ez. Eba Mirentxu joan zen bai, bigarrena, eta hirugarrena, explota mi amor. 3 asmatu ditu, bostetik 3, horrek zer jare du. Txaloan lehena biziko, eta zuretzat, Gaztaberritik an, zenbat gaztan, pipe, la, explota mi amor, venga, tira, la, explota mi amor, explota mi corazón.